izugarri berri honak iritsi zaizkigu Uruguaitik. Berriz ere ikusten ari gara Aieten sinatu zenak badaukala nazioartean oihartzuna eta nazioarteak logiko bezala ulertzen duela horra adostu zena. Eta gero eta argiago gelditzen ari da Espainiako gobernua eta nolabait Frantziakoa ere bakarrik gelditzen ari direla Euskal Herrian gertatzen ari dena ulertzen ez duten munduko gobernu bakarrak edo bakarrenetarikoak direlako. Beraz, aurrera Uruguai eta aurrera Euskal Herria.